mordoa daukat buruan. Ezin dut lorik egin, Uxia, ezin dut. Hartu olako bat. Zer da hau? Kezka musela. Zertarako balio du? Burukan azpian jartzen badezu, zure kezka guztia joatez daizkizu. Benetan? Bai. Eta nongo ohitura da hau? Egiten dute Guatemalan umeek ariz, oialez eta txotxez. Eta zuk, ez da posible kezka musilak liburua ekarri duzu? Bai. Bai. Ez da posible! Sorgintxo xamarra zara zu, Zein da gure protagonista? Ibai. Ibai. Eta nola bizi da Ibai? Kezka asko ditu. Bai. Eta dazka, kezka, kapeluei. Kapelekin. Zapatekin. Baina hori kezkak beldurrak dira, Bai. Pixka bat beldurra. Eta konponbidea bilatuko du? Bai. Egun batean juntzala amonan etxean, Bai. eta ezin zuloin hainbeste kezka buruan, Bai. eta altxazanean amonak eman zizkion kezka muselak, eta esan zion burukoan azpian jartzeko, eta orduan superondo intzun lo. Utzi pixka batean liburua. Bai. Eta zer da egin behar dena, kezka musilari zure beldurrak kontatu, ala berak ja badakizki? Ez, kontatu inbardizkiozu, eta gero almohada azpian utzi, eta orduan oso ondo ingo zulo. Nik hau probatu egin behar dute. Baina gero, egun batean, kezka handi eukizun, porque gero kezka dazkate behaiek. Bete egin da, Bai, kezkaz bete. bai. Eta orduan zer egiten du? Orduan egun batean, hasi zen lanean, eta lanean gau osoan, eta azkenean kezka musel pilatin zituen, eta orduan, kezka musel batek besteai kontatzen dio, eta besteak. Eta horrela, arindu egiten dira, ez da? Ze ideia bikaina eduki duen Ibaik, Bai, eta orain beti superondo iteulo. Ara, zuk baduzu kezka musilarik? Bai, bi dazkat. Erakutsi? Eta nork eman dizkitzu? Aitona Guatemalatik 6 pakete ekarri zizkian. Orduan kezka pila izan ditzakezu. Lasai asko, Primeran, aizu, kezka musil hori utziko diazu, egun batzutarako, bai? Eskerrik asko. Gogoratu, astelehenetik ostiralera, saio berriak ETB Irun. Bideo guztiak ikusteko, saioaren webgunean sartu edo 33ren aplikazioa deskargatu.